Egunon lagunak, zuen izenekin jolastuko dugu. Pantalla bakoitzean 3 izen agertuko dira. Aurkitu zuen izena. Eta zuen izena ez badago, beste lagun baten aurkitu, bale? Animo! Ikusiko duzu zelako sorpresa polita prestatu dudan. Ederto txapeldunak, gustatu jatzu ezta? Guapo jarri zaituztet, Hurrengoan, beste sorpresa batekin etorriko naz. Hurrengora arte, agur!